Kaixo, orain arte, dokumentu bat bilatzeko drive osoan bilatu behar genuen. Hemen. Eta dokumentu guztiak agertzen dira. Orain, drivek aukera berri bat ematen digu. Eta da, karpeta konkretu batean, adibidez hemen, bilatzea, hautatu karpeta, eskuineko botoia. Klikatu, eta hemen dago. Bilatu hemen, bakarrik karpeta honetan. Sakatzen baduzu, bilaketaren emaitza izango da bakarrik karpeta honetan dagoen dokumentu edo artxiboa izen honekin. Ez bazaizu agertzen aukera hau, gogoratu, hautatu karpeta, eskuineko botoiarekin hemen, hau ez bada agertzen, bilatu hemen ez bada agertzen, eskaiozu administratzaileari, Google Suiteko administratzaileari, hau egitea. Sartzeko administratzailearen panelean. Klikatu perfil de empresa. Klikatu berriro perfil. Eta hemen, azpian, nuevas funciones de usuario, lanzamiento rápido aktibatuta egon behar da. Zertarako? Googleek berrikuntza bat martxan jartzean, guri isladatzeko, guri agertzeko. Eskerrik asko, agur!